Herberetan badago artista eta ingenieri bat, Theo Hansen, haizez mugituriko robot piztiak sortzen dituena. Hortarako plastikozko tubo eta bridak erabiltzen ditu. Neguan planoak marraztu eta udaberrian piztiak eraikitzen ditu. Udan hondartzan ibili eta bazkuneko ekaitzetan apurtzen dira. Piztigo gorenak urrengo belaunalditan biziraungo dute. Evoluzioaren teoriari jarraituz. Guk ere pizti galaria sortu nahi izan ditugu. Maketak eraiki ditugu, zotzak eta gominolak erabilita. Tetraedroa da egitura sendoena eta harinena. Tetraedroak eskala handira ekartzeko brotxeta luzeak eta karrazero zinta erabili dugu. Ikasleako izate tetraedro bat egin eta denon artean 48 sortu ditugu. Belak egiteko koloretako zelofanaz baliatu gara. Azkenik, maketen ereduak eskala handian eraiki ditugu. Hortarako tetraedroak elkartuko ditugu, alambrea eta brida elektrikoak erabilita. Kometa batzuk haize gutxikin ongi egiten dute erran. Beste batzuk aldiz, haize gogorretan ongi moldatzen dira. Urrengo urtean, artilaren ordez, ari gogorra erabiliko dugu. Eta ari bakarra beharrean, bi ari jarriko diegu hobeto manejatzeko.